azkenengo adibidea. Badaukagu hemen burdina eta aurreko bideo batean ikusi duguna. Hau nitratoa da. Azido nitrikotik dator. Nola dakigu hori? Ikusten dugunez, burdinak ez dauka azpi indizerik, HNO3. HNO3, azido hauek anhidridoak gehi ura direnez, honek eduki beharko luke gutxienez eduki beharko luke H2 ura batzen dugunean, H2 sartzen dugulako, molekula bakarra, bi molekula badira H4, baina saiatuko gara honekin, B6. Orduan, hau horrela izan da, honi kentzen badiogu ur molekula bat, N2O geratzen zaigu. Hori da, anhidrido nitrikoa. Eta anhidrido nitriko horretatik ateratzen dugu azido nitrikoa. Buruan euki, azido nitrikoa askotan agertuko dalako, azido sulfurikoa eta beste batzuk bezala. Orduan hau izango da, nitrato, azido nitrikotik datorrelako, eta burdina. Burdina kasu honetan, balentzia hau daka, orduan ez da izango ferroso, izango da ferriko. Nitrato, ferriko. Orduan nola izendatzen dira hauek? Formula ikusi, identifikatu behar dugu zein azidotik datorkigun, azido horren bukaerako atxizki hori aldatzen dugu, eta egiten dugu izena. Nitrato, ferriko. Klaseko ariketak egin, eta duda baldin badituzu galdetu. Aurrera!